Ba, positiboa. Aurreko azten indako lanakin, ba, ilusio handik ingen den, posible ez dala pasinistuta egon den, baina, bueno, ba, kaleak ez dugu asko lagundu, baina gu gure buruakin lasai gatu gea. Arraun indeu, ustuta gehatu gea, eta alde hortatik amintzat lasai loin dezakegu. Saiatuko gea berriro, bai. Oso bandera berezia da, Donosti arrentzat oendi berezi guaitxeko izan da, eta guk aurten oso urte gogorra izan da, COVID-ak asko mugatu du gure lana, baina bai, nik esango dut, datorren urtean berriz ere landa lanin eta bandera horietxen gehatzeko lan handiengo dut.